Nera bezaruan latzen taldian jardun neuen, eta bestiak beste Potenkin, Amonal eta Lenao taldetan ibili izan gero Iker Martinez Oñatiarra. 3 disko ditu orain bere izenian sinatuta. Hegaldiak da azkena. Txikia eta lotxatia, inguratu zinenean, azerako harridurak, ekarri zuen beldurra, baina eskua laztantzen, hasi zinanean, sentitu nuen barruan. Kamara eta jendaurrian aurkezpen txiki batzuk egin dituzu, baina lehenengo kontzertua disko honekin, azkeneko diskuakin, hementxe Goiko bentan. Bai. Guretako berezia da. Kontzertu bat da, grabaketa bat da, orduan, formato diferentia da, gauza asko batzen dira hor barruan. Gogoakin gauz eta sobretodo arduratuta eta langile. Zailen eta dudana ondo hortetia eta, Zapatukua kontzertu berezia izangoen da, Goienak identzako esklusiboa esan gure dut, Goienarekin elkarlanian. Halako sinergiak beharrezkoak eta balekuak ikusten dituzu musikari moduan? Bai, nik uste dut, badakula bisok irabazten duen espazio bat, kasu hortan guretako interesantia da, musikari moan, zabalkunde badaku eta material on badaku irakusteko, eta supongo jagoen aldetiko interesantia dela, bere bazkidiri alako eskintzak ikia, eta bai, aldo hortatik, hasieratik ikusi bauela bisondako interesantia zen eremu bat, eta nik uste dute ondo baiala. Musika gogorrakin hasi zinen, latzen ditu, zenbat urte egin behar ditugun atzera. Amonal, Potenkin, rock amerikana oin. Adin kontua, Iker? Bai, supongo baietz. Edo bilakaera bat akaso? Bai, bisak esango neben, niretzako beti izan da musika interesante bat, nik beti entzun izan dut musika country, rock, inguru hortan mobiodan musikia niretzako beti izan da interesantea. Gero, mobitxe zela beste, segun momentuan dakotzun lagunak, inguruan dakotzuna, eta gero segun zela sentilez egin zure, zure bizitzako epoka hortan, Eta ontsi bertan, ni naizenakin onduen esplikatzen dauen musikia da, eta kantuak azkenean kantuak dira, eta gero askotan estilua da, zela tonketan duzun, zela boltorio mutziatzen, zela jasten duzun zure kantua, Eta ontsi bertan, baina interesauta bitin bat sonido horrekin, eta slaidak, eta akustikak, eta elektrika garbixak, eta hori dena uste dut ondo esladakin dagoela nire mundua, nire izena. Mentxe eskaparatia daku, 3 diskuak, zeuk sinatutako 3. Batak bestera eruen zaitxuela esan geike, ez da, lehenengoa, itzalen munduan zu zeu zauz, zeure gitarrarekin. Zerbaiten bila irten dut, gauan izatzen doa, trabo bakoitzak eitzen du. Bigarrenian Barrez talde baten laguntza izan zeuen eta gero zuzenekotarako Zaldi Herrenak formazio osatu. Eta 3. Barrez, bi izenak bat datoz. Azkeneko honetan geuzela gustora zauz, emaitzarekin? Bai, niretako salto handixa da. Bestekin musikalki niretako ez da perspektiba falta dakot ondietan, Distantzia gehixokin ikusiko beharko neke, baina, hileko eran,
oso diferentia da. Taldeekin beste dana politxoa, gainera lagun talde bat gara, oinatikoa gara eta aspaldiko laguna gara, orduan realitatea, nire esperientzia musikala oso diferentia. Igual ez da musikan asko reflejokoa, baina nire bizitzeko eran musikia oso diferentia. Bideoklipera salto egiten badugu, hemen Hotel Londresen. Bai, animau zian. Ez dakit oso ondek izan, Zen pasau izan, baina bai, generalian, ona dakuna da, usteot, bastante esauketan gazela. Bakula urte batzuk esauketan gazela, orduan, nire bai usteotela bakitela, nolaino tiratu lekioten, nolaino galdetu, zer, eta, batzutan gauzak gortetzen dira, ez dira egiten, baina bai, kasu hortan animau zian, eta bai, usteot gauza politxa urten zela, gure fikzio hori montau geben, eta usteot kantuakin bat datorrela, eta kantuan espirituakin bat datorrela, orduan usteot bideoklip politxa dela. Sare sozialetan ikusgai dau, baina dudabarik talde bat ezauketako modurik onena hori zuzenekoa da, ezta? Bai, eta alde hortatik gogoaku joteko eta... Eta zela, agendia lotzeko zelan? Bueno, isa esan posik gauz. Ondala urte batzuk, guretako itxitxa eusen ate batzuk, ikusi du eraikin hasi diala, leku batzutan, igual etzala posible jotea, posible esango da, talde hortatik posik gauz. Lortu baku kontzertu sorta bat guretako politxa dana, eta bai ikusten da aurrera pausu bat gure zeian, gure ibilibidean, ez? Kasu hortan, alde hortatik posa sentitzen du eta pitima de reconocimiento, pitima de sentitzen du. Aiago elzatia leku batzutara lehen guretako posiblia zela, ez? Eta, ondo. Bueno, Iker, jolas badauko guk hemen. Gabitz, bildumatxu gauzatu guran, dagoeneko 2 kapitulutan, bana lortu dugu, zeupe baukotzu, edarto. Hau, partez. Eskerrik asko. Hoizek aukeratu, zeinekin, ulertuko neko ez ere oikuekin ez da, jotia. Ze kantu eskeniko duzu? Kantua esango da etxera itzultzeko bidea. Etxera itzultzeko bidea da, diskontan harreman pertsonalei buruz asko berbaiten da, eta kasu honetan da harreman pertsonalei buruzko ikuspuntu bat, baina baian azketan bine bat txia eta kanpoan arteko ideia batzuk. Ados. Horixe esan nahia, kantu entzungo dugu. Plazerra, eskerrik asko, Iker. Zuei. Egun gutxi batzuk nahiko izan dira zure inguruan, zure berezko graziaz guztiz txunditutan usteko. Hemen bide gurutze bat okerreko bidetik hartzean, batek amaitu dezake inoiz uste baino urrunago. Etxera itzultzeko bidean zaziz bete da orain, hautsi zaritak ateak kostatan heldu naiz lekun ta egun hauetan bilatu aritu naiz. Arte zirrikituren bat zurekin batera maitzeko. Etxera itzultzeko bidean zaziz bete da orain,
Hautsi zaritak ateak kostatan heldu naiz orain jarraitu mesedez umore berdinaz dena hartzen ez dut harreri galduko zurekin oroitzen naizenean